Gaurkoan Real Union Klubaren proiektu berria ezagutzeko aukera izango dugu lehen eskutik eta horretarako gurekin Igor Emeri dugu, Real Unioneko presidente berria. Ongi etorria Igor, eta konta iguzu nola erabaki zenuen pertsonalki proiektu berri honetan murgiltzea? Kaixo, lehenik eta ben mi esker zuen bisitarengatik eta pertsonalki izan zen familiaren erabaki bat. Asmoa urrunetik datorrena Real Union laguntzeko batez ere, eta gure familia azkenean aspalditik egon delako Real Unionen, eta gu beti sentitu izan dugulako Real Union gure familiko kluba eta etxeko kluba, eta jakinda klubak laguntza pixka behar zuela, azkenean urratxo hori eman dugu eta orain hementxe gaude. Beraz, zuzendaritza batzorde berri honekin Real Unionentzat aro berri bat hasiko dela esan dezakegu, ezta? Bai, guk geneukan egitura guztia, estruktura guztia pertsonen aldetik mantendu dugu, klubeko langile guztiak lehen zeudenak jarraituko dute lan egiten bertan, eta gu pozik gaude beraiekin gainera. Eta hortik aurrera aldatu dena da konsejua, eta hor pertsona berriak gaudela, ez ni bakarrik, azkenean kontseilari guztiak berriak dira, eta bilatu dugun jendea da Irungoa, Baiarakoa, batzuk Hondarribiakoak, Hendaiakoak, Irungoak lehenik eta behin hori bai, baina Baiarako jendea ere. Ez nahi dugulako bultzatu Irungo talde bat, Irungo klub potente bat, baina Baiaro guztiarentzat. Eta dire txuri-beltzak, sentimentu hori badute, eta bestalde ere beraien profila nahiko argia da, argia geneukan, ze profila nahi genuen bilatu, eta beraiekin aurkitu dugu. Eta da Real Unionen irudi hori eta gaitasun hori aurrera ateratzea. Aurkezpenean azaltzen zenuten moduan, ilusioa berreskuratzea izango da zuen helburuetako bat, ezta? Bai, ilusio hori da hitzik garrantzitsuena. Azken urteetan ikusten zelako bazegoela olako sentimendu apalagoa Real Unionerekiko azken urte hauetan, eta berpiztu beharra zegoela. Eta hortan saiatzen ari erabantxe bertan. Jakinda lehen taldea maila berri batean dagoela, maila potente batean eta oso erakargarria den maila batean, baina hortik aurrera ere harrobia landu behar dugula. Eta eskolatik hasita, Irungo eskoletatik hasita ere, ikastetxeetatik hasita, eta beko mai guztietan, harrobiko mai guztietan beste modu batean lan eginda, indar emanez, eta gure ilusioa horra joan behar da baita, ez bakarrik lehen taldera. Bietara, lehentasunak daude lehen taldean eta errobian, baina klubaren iraunkortasun hori harrobian egongo da. Eta lehen ekintza horien barnean, bai Irungo zein beste herrietako eta futbol talde zein gainontzeko kirol taldeekin elkarrizketak hasi dituzuela ikusi dugu. Zein da elkarrizketa hauen helburua edo zergatik ikuste duzu garrantzitsua dela gainontzeko klubekin ere nolabaiteko lankidetza edukitzea? Real Unionen harrobia ez da bakarrik hemen beko taldeak etxean ditugunak. Real Unionen harrobia izan behar du, eta Baiaroko harrobia hemen dauzkagun klub eta talde guztia dira. Irungo taldeak, hemen ditugu Landetxa, Mariño, Behobia, San Marcial, Dumoa, Hondarribin baita daukagu kirol talde on bat, eta gero ere Ipar Euskal Herrian eta batez ere Hendaian Eglantinsekin harreman hori. Eta ahaztu gabe, noski hemen bertan ditugun Bera eta Lesaka. Hori dauden klubak, gure txokoa eta beti gazte beti izan dira gure anaia bezalakoak. Eta orduan guzti horiek harremana beraiekin bultzatu behar ditugu, normaltasuna berreskuratzeko asmoarekin, eta
esan bezala Real Union harrobia eta Baierako harrobia hor dagolako, ez bakarrik hemen ditugun taldeetan, baizik eta klub guztietan ere. Eta klubaren barnean aldaketak egiteaz gainera ikusi dugu itxura ere aldatzen hasi zaretela, ez? Ikusi dezakegu Balboko zelaian jada itxura hori aldatzeko lanak hasi direla, ez? Bai, hor eskerrak eman behar dizkiogu bai udaletxeari, Irungo udaletxeari, zein foru aldundiari, beraiek kriston esfortzu egiten ari delako beko zelaia aldatzeko, behar duelako, jakinda lehen taldeak erabiliko dula zelai hori, baina batez ere gure harrobiko talde guztiek ongo direlako hor. Eta egia da beharrezkoa zela, orain 2 hilabete hauetan, lanak irango dute 2 hilabete, eta 2 hilabete horietan gure taldeek joan beharko dute beste zelaietara jokatzera, hortik aurrera hemen ikusiko ditugu, eta gure harrobiari indar hori emateko beharrezkoa zen zelai hori aldatzea, moldatzea, berritzea, eta eskerrak eman behar dizkiogu udaletxeari eta foru aldundiari induten esfortzu horrengatik. Hortaz gain, 2021-2022 denboraldiko taldeen aurkezpena burutu zueia da, ez dakit nola ikusten duzun denboraldi berri honetara begira harrobia? Ilusio handiarekin eta jakinda hor esan dezakegu lehen taldea epe laburreko lana dela, epe motzean beharko dutelako hementxe neurketa jolasten astean emaitzak atera, eta oso garrantzitsua delako guretzako taldea bertan mantentzea eta hortik aurrera indartxo izatea, baina beste lehentasuna harrobia da. Eta horrexegatik gure ilusio handiena oraintxe bertan da harrobia lantzea, eta gazte, ume eta gazte guzti horiek sumatzea beraien atzean gaudela gu, eta hortan saiatuko gara. Eta ilusio hori sumatzen dugu, baina guk urratsak eman beharko ditugu, beraiek ere sumatzeko atzean gaudela beraiekin. Lehen taldeak zeuk aipatu duzun moduan, erronka garrantzitsua du denboraldi honetarako, hau da, kategoria berri horretan mantentzea, ez dakit gai ikusten duzun, edo hortik haratago helburu oraindik handiagoak izango dituen eta maila zigotzeko aukerarik izango te duen. Hor nahiko lasai gaude, iaz ikusi genulako lehen taldea goi mailako futbola jokatu zula hemen eta emaitzak oso onak izan ziren. Oso ondo hasi ziren lanean iazko aurre demoraldian, lan handia egin zuten urte guztian zehar eta emaitzak iritsi ziren, eta horren emaitzarik handiena da ikustea aurten lehen maila horretan egongo dela taldea. Eta liga gogorra izango da, egia esan asko eskatu dute beste taldeek, baina oso polita batez ere bai taldearentzat, klubarentzat, zein batez ere zaletuentzat. Eta zentzu horretan aurreko denboraldia COVID-19 pandemiarengatik baldintzatua egon zen, aurten badirudi berriro zelaiara zaletuak itzultzeko aukera izango dutela, hori ere zuentzat pizgarri moduko bat izango da, ezta? Eta ospatu genuen aurkezpen egun horretan aipatzen genuena, gero hemen Racingen aurka jokatu genuen partidua eta esaten genuen, albiste ez dela belar gainean egongo, gehien bat albistea izango egongo zela Armailetan, ikustea berriz gure zaletu guztiak ez, baina gure zaletuak berriz Armailetan taldearekin gozatzen eta gure estadion gal honetaz gozatzen. Eta hori izan zen politena, ikustea berriz jendea anparean, alboan eta golak ospatzen, gainera partida polita izan zen eta gol politak ikusi egin. Primeran eta elkarrizketa aitu aurretik Igor, konta iguzu, ez dakit zeintzuk izango ote diren datozen aste edo hilabeteetan zehar hemen ikusi ahal izango ditugun lehen aldaketak edo nobedade horiek? Aldaketak, dagoeneko hor gabiltza lanean, aurpegi berriekin dago kluba, eta hor gabiltza jotazu kluba eguneratzeko, gauza asko eguneratu behar direlako, eta ze ikusiko dugun? Nik espero dut hemendik hilabete batera edo, hemen ikusten dugun zelaiak beste itxura bat izatea. Primeran, hausnarketa horrekin geldituko gara, Igor Emery, mila esker zure hitzengatik.
Zuei, mi esker zuei.